esaten dane sua elementu ezinbesteko elementua da gure mendiak eta ez. Ezinbesteko elementua da gizakiak guain arte inditun maneiu hoiek perpetuatzeko. Orduan, abeltzainek eta nekazarik, nekazari izan gaur egunez, eta gaur egunez daude Amazona singuru hortan erabiltzen dituzten teknika horiek erabilen, basoa erre eta gero nekazaritzain. Gaur egun ja ez die olako teknikak erabiltzen hemen, baina abeltzaintzan oso ezaguna da, Aralarren, Ernion, olako lekutan, Pirineotan, adibidez, lehengo baten enteatu nintzen, Pirineo hitza pirus latinezko hitzetik etor daitekeela, suarekin lotura, eta ikusten da, olako larre horiek, udarako larre eta bazka horiek sortzeko, suaren erabilera ezinbestekoa izan da. Azkenen leku horietan lurrak ez dielako oso emankorrak, eta aberea jateztu noi erre, eta berriz ere lurrera itzuli ondoren, belar askoz hobegoa etortzen dalako.